zateratorrian, bakarri ba, bueno, eskertzea, eulatxe izenean, ba hori eta Lourdes eta Inara, ba, bueno, ba, areto hau, aukeratu dezutelako zuen obrak aurkezteko. Ez, ba, bakarrik lau hitz, zer ikusiko duzuen azaltzeko, eta gero ikusi eta gozatu gustatzen baldin bazaizue. Ba, bueno, hau da, hiru urtetako lana, Mali herrialde oso gustokoa dugu, lau aldiz jun naiz bertara, eta, bueno, esan dezake eta apur bat maiteminduta nagoela Malirekin, eta orduan, behin nengoela, erabaki nuen, egun batean egin behar nuela erakusketa bat Maliren inguruan, eta oraindik endekien oso ondo zer, eta grabatu munduan hasi nintzenean, ba, iruditu zitzaidan, baliabide egokia Mali azaltzeko. Neri gehien bat marrazkia gustatzen zait, eta grabadoak aukera ematen dit marrazkia baino gehiago adierazteko. Grabadu teknika da plantza baten marraztea, plantza horretan finkatzea marrazkiak, eta gero tinta baten bidez eta rodilloen bidez ateratzen dira kopiak, hemen ikusten duzuena. Afrikak Mali matize pilo horiek ere eskintzen ditu, oso plastikoa delako, bertan egotea bezaz ikusten dituzu kuadroan, toki guztietan. Eta bueno, pues nire ustez oso lotura polita da, grabatua eta Afrika. Eta hori baina, ez?